Ekainaren 26tik aurrera ez da derrigorrezkoa izango maskarillaren erabilera aire zabaleko guneetan gure arteko distantziak mantentzen badira, baina bai beste leku batzuetan. Kaleka Lekitoko nazioarteko kale arteen jaialdiak 12 ikuskizun ekarriko dizkigu. San Pedro jaiak ospatuko ez badira ere, hainbat ekitaldi izango ditugu ekainaren 29 eta 30ean. Euskara ikasketak egin dituzten ikasleek diru laguntza jasotzeko aukera izango dute. Gaur euriteak alde batera utzi eta datozen egunetarako giro aldakorra nagusituko da. Covidaren pandemiak gure bizimoduak asko aldatu ditu azken urtean. Baina gutxika egoera lasaitzen doa eta horren aurrean segurtasun neurriak leuntzen doaz. Ekainaren 26tik aurrera, aire zabaleko guneetan, hau da kalean, hondartzan edo mendian, ez da derrigorrezkoa izango maskarilla erabiltzea. Beti ere bestekiko metro terdiko distantzia betetzen bada. Taberna eta jatetxeetan, garraio publikoan, dendetan edota bestelako espazio itxietan ostera, derrigorrezkoa izango da maskarilla erabiltzea. Beraz, kontuan izan aipatutako argibideak eta gogoratu espazio itxietan eta segurtasun distantzia bete ezin den egoeretan derrigorrezkoa izaten jarraitzen duela maskarilla erabiltzeak. Iazko hutsunearen ondoren, aurten kaleka bueltan izango dugu uztailaren 9tik 11ara bitartean. Lekitoko nazioarteko kale arteen jaialdiak bere 31. edizioa ospatuko du eta 12 ikuskizun eskainiko dizkigu 3 egunetan zehar. Iez dakizuen modura bertan bera geratu zan, pandemia dala eta ez dala bertan bera geratu zan, eta aurtengoa be berezia izango da. Aurtengoa izango da berezia, segurtasun eta COVID dala eta neurri guztiak, beteko diraz. Gainera, Lekeition eragin positiboa aukiteaz gain, kalekak Bizkaian be eragina dauka. Ikusle, parte hartzaile, artista, konpainia zein kolektiboek kulturarekin amets egitera gonbidatzen dauz Bizkaiko herritar guztiak. Txile, Katalunia, Gaztela eta Leon, Valentzia, Madril eta noski Euskal Herritik etorritako konpainia eta kolektiboak izango ditugu. Eta formatu desberdinetako ikuskizunak ikusi ahalko dira jaialdirako aukeratutako 3 gunetan. Hiru gune horrek izango dira, alde batetik, Abaroa jauregiko lorategia, Plaza Baltza eta eskoletako jolastokia. Aurten, aforo mugatua dala eta, sarrerak eskuratu beharko dira, ikuskizunetara joan ahal izateko. Sarrerak egongo dira 2 ordu arinago ikuskizunen, gunean bertan. Ikuskizun guzti hauek aforo mugatua izango dute eta sarrerak 2 ordu lehenagotik hartu ahalko dira emanaldia egingo den gunean bertan. Egitaraua kaleka.eus orrialdean jaitsi ahalko duzue. Gogoratu beraz, uztailaren 9tik 11ara kalekarekin hitzordu berezia izango duzuela. Aurtengo egoera dela eta ezin izango ditugu San Pedro jaiak ospatu, baina ekintza batzuk antolatu dira. Ekainaren 29an, kaxarranka eta emakumeen aurreskua ikusi ahalko dute zozketan sarrerak lortu dituzten 200 herritarrek. Egun berean, eguerdiko ordu batetan, Irrintzi txapelketaren 39. edizioa ospatuko da Abaroa parkean. Parte hartzaileek ordu erdi arinago eman ahalko dute izena. Bestalde, arratsaldeko 7etan, Abaroan ere, taberna ibiltariaren kontzertua izango dugu. Sarrerak doan izango dira eta arratsaldeko 5etatik aurrera eskuratu ahalko dira. Hurrengo egunean, ekainaren 30ean, Aratuste Alai Estudiantinaren kontzertua izango dugu arratsaldeko 7:30etan Abaroako parkean. Sarrera doan izango da, beraz, egunotan ikuskizun apartak izango ditugu. Animatu eta zatoz! 2020-2021 ikasturtean, HABEk homologatutako euskaltegietan euskalduntzeko edo euskaraz alfabetatzeko ikastaroak egin dituzten ikasleek diru laguntza hau jasotzeko aukera izango dute. Beti ere, urrian laguntzaren eskaera egin bazuten. Uztailaren 1tik 16ra bitartean, ikasturte honetan euskaltegietan euskara ikasketak egin dituztenek diru laguntzaren eskaria egin ahalko dute. Horretarako, beste betebehar batzuen artean, 90ko asistentzia bete dela ziurtatzen duen AEKako ziurtagiria aurkeztu beharko da udaleko bulego orokorrean. Siento que me cuesta mucho estar con gente, porque solo quieren que me recupere. En un lugar salvaje. Eddie Mathisek kolpe handia hartu berri du bere bizitzan. Tragedia gogor hau jasan ondoren, protagonistak mendian bilatuko du babesa eta txabola batean bakartzea erabaki. Lehen aldiz, eguneroko zailtasun handiei aurre egin beharko die, baita heriotzatik gertu dagoen esperientzia bizi ere muturreko baldintzengatik. Baina erretiro pertsonal honetan ere, tartea egongo da adiskidetasun berri bati ekiteko eta berriro bizirik nola senti daitekeen jakiteko. ¿Has pensado en cómo quieres que sea tu vida ahora? Eguraldia. Astelehenean udan sartu eta negu itxurako giroa nagusitu zen. Atzo bakarrik Lekiton 91 litro batu ziren metro karratuko. Ekainean bataz beste 50 litro prezipitatzen duela kontutan izanda, ez da kopuru txikia egun batetan botatzeko. Gaur badirudi euriteak alde batera utziko ditugula. Bihar barikua behe hodei batzuk egongo diren arren, giro argia nagusituko da. Temperatura igo egingo da eta uda garaiko balioetara heldu. Zapatuan goizez behe hodeiak agertuko dira. Halere, giroa argia izango da eta tenperaturak gora egingo du. Arratsaldean haizeak ipar-mendebaldera egin eta hodeiak ugaritu eta zaparrada batzuk bota ditzake. Domekan zeruan hodei asko espero ditugu eta giroa euritsua izango da. Eguneko edozein momentutan busti dezake. Temperatura maksimoak asko jaitsiko dira eta ez dute 20 graduren muga gaindituko. Goazen argazkiekin. Antxon Goitiak ostadarra bidali digu portutik. Hauek larunbateko irudiak dira. Iñigo Kaltzakortak ere ostadarra bidali digu. Beste hau goi hodeiekin portuko argazki ederra. Flor Andoinek ilunabarreko cumulonimbus hodei eder hauek bidali dizkigu itsaso gainean. Hodei hauek ekaitzak eragiten dituzte. Amaitzeko Ziprik astean zehar bidalitako argazkiekin agurtzen gara. Hurrengo asterako temperaturek gora egingo dute berriz hegoaldeko haize zakarrari esker. Eskerrik asko zuen argazkiengatik, gure aldetik hau izan da dena. Asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.